Kaixo, ongi etorri Gabriel Aresti Institutura. Bideo txiki honen bidez saiatuko gara gure ikastetxea ezagutarazten. Institutua leku lasai eta atsegin batean kokatuta dago, zuhaitzez eta berdegune ugariz inguratuta. Betidanik Santutxu eta Txurdinagako ikasleak etorri dira hona. Ikastetxe txiki bat da. Aurten, 300 ikasle eta 40 irakasle inguruk osatzen dugu taldea. DBH-ko 8 talde, gela egonkor bat, dibertsifikazio kurrikularreko talde bat eta batxilergoko 5 talde, bai modalitate zientifiko-teknologiko, zein giza eta gizarte zientzietako modalitatean. Egunero, goizeko 8etan hasten dira klaseak. 55 minutukoak dira, 3:10 arte. Ostiraletan ezik, goizago, ordu 2etan bukatzen direla. Hau da, batxilergo lehenengo mailako ordutegia. Astean, 34 saio daude. Eta hau da, batxilergo bigarren mailako ordutegia. Astean, 33 saio daude. Gure ikastetxeko ildo nagusiak hauek dira: euskara, hezkidetza eta bizikidetza, informazio eta komunikazio teknologiak, metodologia berriak, inklusioa eta aniztasunaren trataera, inguru giroarekiko konpromisoa eta eleaniztasuna. Ikastetxe euskalduna gara, euskaraz bizi gara eta euskara bultzatzen dugu. Gure xede nagusia ikasleen hizkuntz gaitasuna euskaraz hobetzea eta euskal kultura erreferente bihurtzea. Normalkuntza proiektua dugu, atasa horretan laguntzeko. Euskal Herriaren kultur errealitatea eta ohiturak kontuan hartuz, hezkuntza eginkizunak garatzen ditugu. Hau dela eta, Olentzero, Santageda eta beste jai tradizional batzuk ospatzen ditugu. Kurrikulumean agertu beharreko jakin gaiekin zerikusia dutenak ere lantzen ditugu. Euskal Herriko historia, mitologia, kirola, musika eta bar. Hezkidetza eta bizikidetza ere bultzatzen ditugu. Berdintasunean eta askatasunean heziz, sexismoa eta homofobia baztertuz. Mandaraka talde feminista indartsu bat badago, ikaslek osatua. Hezkidetza eta bizikidetzaren alde lan bikaina egiten duena. Informazio eta komunikazio teknologiak egunerokoaren parte garrantzitsua dira. Eta irakaskuntza prozesuen hobekuntzarako euren erabilera sustatzen dugu. Plataforma digitalak erabiltzen ditugu. Eta ikasle eta irakasle guztiek institutuko domeinuko kontua dute, hainbat aplikazioetan sarbide izateko, komunikazioa bermatzeko eta bar. Inguru giroarekiko konpromisoa mantentzen dugu Agenda 21 egitarauaren garapenaren bidez. Metodologia berrien prestakuntza, integrazioa eta garapena, irakaskuntza eta ikaskuntza prozesuetan bultzatzen ditugu. Talde elkarreragile, proiektuen bidezko lana eta ikaskuntza kooperatiboa metodologiak lantzen ditugu. Horrez gain, tutoretza eta orientazio planari garrantzi handia ematen diegu. Ikasle eta familiekin harreman pertsonalizatua garatzen ditugu. Ikastetxe txikia izateak, gure ikaslei gertuko tratua eskaini ahal izatea ahalbidetzen digu. Gure helburu nagusiak guztion inklusioa bermatzea eta aniztasunari arreta ematea dira. Batxilergoan D eredua eta eleanitza eskaintzen ditugu.
hainbat ikasgai ingelesez eta frantsesez ikasi aldira. Kanpo ekintzei dagokienean, elkartrukeak burutzen ditugu Italiako Novara hiriko instituto batekin eta Alemaniako Münster hiriko beste batekin. Batxilergoan eskaintzen ditugu modalitateak hauek dira: zientziak, giza zientziak eta gizarte zientziak. D ereduan eta ikasgai batzuk ingelesez. Hau da batxilergo lehenengo mailarako dugun eskaintza. Eta hau da batxilergo bigarren mailarako dugun eskaintza. Aurre matrikula bi eratan egin daiteke: online edo ikastetxera joaten. Hauek dira epeak. Hemen daukazue idazkaritzako ordutegia. Gure webgunean informazio anitza topatu alduzue. Hau da kontaktatzeko informazioa. Gabriel Aresti Institutua ez da soilik ikasgai ezberdinak ikasteko ikastetxe bat, baizik eta pertsona moduan garatzeko eta ingurua ulertzeko lekua. Arreta pertsonala eta hurbiltasuna lehenesten ditugu, eta pertsonen jarrera positiboak sustatzen ditugu. Gure proiektuak ikaslea bere buruaren jabe, pertsona aske eta arduratsua izan dadi nahi du. Eskerrik asko.